Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur, maiatzak 19 hasiera emango diogu Afrikar asteari. UNESCOk sortua urteroko ekitaldi bilakatu da. Aste hau, Afrikako kontinenteko estatukideak biltzen dituen erakundeari esker. Afrikaren ondarea erakusteko hitzaldi, zinema emanaldi, gastronomia, erakusketa eta beste jarduera askoren bidez kontinente hau ezagutzeko aukera izango dugu. Astea gaur hasiko den arren gurean bereziki larun batean ospatuko dugu. Bai, 9. Gasteizen jaialdi bat antolatu dute. Aurten Afrikaren astearen ekitaldi nagusia Gasteizen bizi diren Afrikako diasporako kideek antolatu dute eta Florida Parkeko kioskoaren ingurumarietan egingo da. Oial artean, Afrikako oialen tradizioa erakusketa, magia ikuskizuna, ipuin kontalariak, dantzaleiak eta Afrikako eta Euskal Herriko arropa tradizionalaren moda desfilea denetarik egongo da. Orduan guk ere egin diezaiogun lekua Afrikar ondareari. Adibidez, gaurko egunez jaio zen Ima Bokum, Ima Modia abeslari modeloa eta emakumezkoen mutilazio genitalaren aurkako ekintzailea. Zorionak, Modia. Maliko Bamakon jaio zen Fula etniako familia batean, 7 seme-alabetatik 6. da bera. 6 urte zituela, gurasoek abesbatza batean apuntatu zuten eta kantugintzarekin maitemindu zen. 2009an argitaratu zuen bere lehen diskoa, Everyday is a New World. Lebora uyu kalikute kidali segi auma anga dukubeka chidungudu surukudo nanka katahinanda anga magobeka murutisa kuteka firijelasa uko kuban baumine lise kunchepa kuban damine blackout bam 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 bam. Urtebete beranduago, Abisoie Aiakiakin Folarin jaio zen, Akuren, Nigerian, emakume eta neskatuen defentsan lan egiten duen ekintzailea da. Pearls Africa Youth Foundationen sortzailea da gainera. Erakundeak Nigerian behar beste harreta jasotzen ez duten eremuetako gazteak eztea du helburu. 2018ko azaroaren batean, zinenenek Aiai Akin Folarin urteko 10 eroietako bat izendatu zuten, eta hilabete horretan bertan, BBCko 100 emakume garrantzitsuenen zerrendan sartu zuten. Azken urteetan, hainbat programaren bidez, besteak beste, Girls Coding, GC Mentors, Girls in STEM eta alduntze eskuak gaitasun teknologikoak garatzen laguntzen die neskatoei. 2012tik erakundeak 10.000 emakume gazte baino gehiago trebatu ditu kodetzen. Whatever happened to your heroes, you can be free. Get a shower, please, status D. Take it easy, follow, step by step. The game plays with us. We want you not to make a plan. We want you to feel empty, yeah, if you don't play.
Hildo horretatik jarraituta gaurko egunez Grace Allel Williams aipatu behar dugu, matematikako irakasle nigeriarra izan zen. Zehatzago doktoretza bat jaso zuen lehen emakume nigeriarra eta gainera Nigeriako edozein unibertsitateko lehen emakumezko errektore ordea. Allel Williams UNESCOko Hezkuntza Institutuko Gobernu Kontseiluko kidea izan zen, nazioarteko hezkuntza plangintzako institutuko aholkulari ere izan zen. Hamarkada batez, Newtonen Massachusettsen kokatutako Afrikako matematika programako kide izan zen eta Afrikako matematika batasuneko lehendakari ere bai. Eta beste 10 urtez, zientzietako 3. munduko emakumeentzako erakundeko lehendakari ordea izan zen. 2022ko martxoaren 25ean zendu zen, 89 urte zituela. Olio, ede, eton, Sẹ́nu nínà mẹ́tọ̀ wẹ̀ mẹ́ndẹ́mọ̀ràn yìí mẹ́tọ̀ ní sẹ́sùn mẹ́sì. Àwọn iṣẹ́ ìyanu tí ó ti kọ́ nípa ayérò ẹ yóò ṣe. Mẹ́ndẹ́mọ̀ràn yìí ṣe wẹ́ sí vìsí àfi hóṣùṣù yóò wẹ́ náà dìbẹ̀ sí. Ìlàkùtì ni mí kọ́nà ni Muhammadu yóò ṣe. Kirolariak ere aipatu beharko ditugu, 1964ko gaurko egunez jaio zen Samuel Okuaraji, Nigeriako futbolari profesionala eta abokatua izan zena. Okuarajik 1982an utzi zuen Nigeria nazioarteko zuzenbidea ikasteko Erroman, eta bertan lehen mailako Roma taldeak fitxatu zuen. Jokalari ez ezaguna zenez, zaila izan zen taldean aurrera pauso bat ematea, eta beraz Dinamo Zagrebera joan zen, eta gero Alemaniako Stuttgartera. Okauari Alemaniako lehen mailako lehenengo futbolari afrikarra izan zen. Tamalez askok bere eriotzagatik ezagutuko duzue. Okuaraji 1989ko abuztuaren 12an hil zen futboleko munduko koparako sailkapenerako partida batean. 10 minutu falta ziren partida amaitzeko, baina Okuarajiren bihotza gelditu egin zen. 25 urte besterik ez zituen. She said to me, be my secret undercover. I could buy you fashion over. I could buy you over. Let me bother go Okuaraji. Make me dance and spend money. Let me bother go Okuaraji. Make me dance and spend money. Make me bother go Okuaraji. Make me dance and spend money. Make me bother go Okuaraji. Make me dance and spend money. I'm in love with you, no be lie. Girl, your body so divine. Yeah, no go lie, you've got the vibe. Aizue, horrela ezagutu ditugu Afrikako hainbat pertsona garrantzitsu, baina nola ez Afrikar jatorriko pertsona bat aipatu behar dugu. Malcolm X gaurko egunez jaio zen 1925ean. Nebraskan jaio zen familia afroamerikar militante batean. Bere 3 osabak gizon zurien eskutan hil ziren, eta bere aita tranbiak harrapatuta hiltzen, ofizialki istripu gisa kalifikatutako gertakaera batean. Naiz eta askoren ustez, talde supremazista zuri batek eragin zuen istripu hura. Handi gutxira, ama psikiatriko batean sartu zuten, eta Malcolm eta haren anaiak banandu eta harrera etxe desberdinetara bidali zituzten. Malcolm New Yorken ibili zen ara eta ona, Islamaren nazio erakundean izena eman zuen arte, bertako islari kementsu eta eraginkorrena bihurtu zen berehala, horrela eskubide zibilen aldeko borrokaren aurpegi ezagunenetako bat jaio zen. Askatasunaren eta justiziaren alde egindako borrokari esker, aktivista askoren errespetua lortu zuen mundu osoan, eskubide zibilen eta borroka antikolonialen eta askapen nazionalaren aldeko mugimenduek markatutako garai batean. Tamalez, bere ideia iraultzaile guztiak garatu baino lehen tirokatu zuten. Here, at this final hour, in this quiet place, Harlem has come to bid farewell to one of its brightest hopes, extinguished now, gone from us forever. It is not in the memory of man that this beleaguered, unfortunate, but nonetheless proud community has found a braver, more gallant young champion than this Afro-American who lies before us unconquered still.
Baina izue gaur saio emakume bati eskaini behar digu. Maurizia Aldeiturriagari gaurko egunez zendua, 20. mendeko euskal musika herrikoiaren erreferente izan zen emakumea. Aupa, Maurizia. Aupa, eta guazen gaurko gonbidatuekin. Manix Mujika eta Andoitz Urdapieta etorriko dira Donostiako bertso potajiari buruz hitz egitera. Datorren igandean Amurrion egingo den Bermut egunari buruz ariko gara Gaizka Barañano antolatzailearekin. Eta Ipar Euskal Herrian laborari gazteekin lanean diharduten Trebatu ekimenaz ere ariko gara Miren Ariñordokirekin. Eta noski kontu gehiago ere bai, guerdira bitartean. Entzuleok, maiatzak 19 ditu gaur eta aste artea da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea horbegozo, egunon? Baita zuei ere. Eta zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon. Eta zuekin da Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon, Noa? Egunon. Eta zuekin Xabi Arrita González, egunon? Egunon. Ostras, zure lehenengo abizena azten ari zizean, ez bigarrena. Ikusi dut. Goiuri Zeizarandia, egunon? Egunon. Izketan ari zeizuena Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1185 du. Goizak 10 eta 18 minutu, maiatzak berriz 19 eta gu 6 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi bigarren kafean zarete, naiz irratian. Basan dago entzuleok hementxe seikotea elkartu gara, zuekin maite duten tartea behar bezala osatzeko, eta maite dut sorta luzea izango dugu ezkerretik eskubitara hasita, Julen Goikoetxea horbegozo, zuri dagokizu maite dut hori abiatzea. Barkatu, Julen? Maite dut ez bat dakart, eta asteburuan izan da, nesken emakumezkoen itzulia jokatu da, eta askotan aipatu ditugun kontua dira, baina uste dut ez duela behar adinako duintasunik emakumezkoen itzuliak antolakuntzaren aldetik, alderak eta bat egitea nahikoa da ez. Emakumezkoen itzuliak, barkatu gizonezkoen itzulia egiten denean, komunikabideak, antolakuntza bera ere, ez dakizen bat aste lehenagotik, gauzen berri ematen, ez sekulako aurrerapenarekin ez dena esaten hasita, baina ibilbideak, ordutegiak, eta bestelakoak, komunikabideak, dena gainean izaten dira, eta emakumezkoen itzulia iristen denean, kasik ere aurreko egunetan eta erdi izkutuan galdezke bilioar izaten da, parte hartzearen daturik baote dugun, ibilbidearen daturik baote dugun, komunikabideetan ere askoz presentzia txikiagoa izaten du, eta aurrekoan ere uste dut kontakizun batean aipatu genuela ez, itzulia hasi zen egunean, ostiralean, hainbat edabidetan gehiago zela albistea, itzulia pasako zen hainbat hiritan itzuliak eragingo zituen trafiko oztopoena, itzulia bera pasako zela baino. Eta beste komunikabide batzuetan, ikusi dugu gizonezkoen itzulia hasi denean, zuzeneko kontakizunak, itzulia, eta akaso trafikoan izan ditzaken ondorioak, antxe azpian, lotura txiki batean, eta kasu honetan berriz, justu kontrakoa ez, itzuliaren berri eman beharrean, itzuliaren ondorioz, herri honetako erdigunea itxita egongo da, alako ordutik alako ordutara. Eta uste dut, ez dela justua, eta kaso antolakuntzari berari ere gerotan aharmena hori zaiola geratzen, emakumezkoen itzulia antolatzea kaso, gehiago dela konpromisoko gauza bat, gustuz egiten den zerbait baino.
Nik gauza gehituko dut maite dut hortara, maite dutarekin bat eginez gainera Julen, eta da itzuli hori gehien bultza lezaken euskal txirrindulari hoia erabide batean esatari ari dela, Leire Olaberria, Euskal Telebistan esatari, eta ondo gainera asko duelako kontatzeko, lastraketa hori antolatzeko bidean, topatu zuelako antolakuntzarako eta gauzak ondo egiteko eta ilusiorako ukatzen zitzaion espazio bat, ezta? Eta ustut, hemen asnartu behar dugula denok, batez ere, itzulia diru publikoz jositako itzuli bat delako eta diru publikoa tartean dagoenean exigitu behar direlako. Akaso beti, baino bereziki diru publikoa denean erdian dagoena, gauzak behar bezala egitea, eta nolabaiteko pink washing edo feminismo edo berdintasun aurpegi garbitze bat egitetik aratago, gauzak benetan egitea, sinistuz egin behar direla. Eta ez, oraintxe egiten ari diren bezala. Eta gila da, konta genezakela eta kontakizunean zehar, egin ditu hainbat eta hainbat kritika, ulerkaitzak diren eta duintasunetik urruntzen dituzten hainbat egoera emakumezko itzuli horretan, zoritxarrez. Eta bien bitartean markaidazu, baina Iban Martin ari gara entzuten, mentxe Gorka Benitezekin kolaborazioan Roberren bibotia, bihar gurean izango da, bigarren kafeko elkarrizketa akustikoetan, bere lan berria, zaurietan lore, epe bat, dolutik sortutako epe bat, ondu duelako musikari lekeitiarrak. Hemen ari gara, unon ez da ikusten irudia, bai, barkatu Gorka hori aspaldi izan da, jarri dugu. Urretxu Zumarragan eta aldea egongo da herriarteko txapelketa herrikoian finalan. Zozketa duzue, nik sarrera daukat, Gorka lasai, inoiz, tardeka sarreraren bat zozketa bidez ez lortzeak, ez du suposatzen, arazo baten, nahiko aso lortzen dituzula bestela ere. Julen Praka motzetan ostiralean junola, ostiralean, Julen Praka motzetan juten balima da, nidakidan batek, altzagarrateko Whitney Houstonek, lepotik gelduta. Dress code daukagu. Julen, bazara galtza Praka motzak jantzi eta jakentzen ez dituen horietakoa? Saiatzen naiz. Orduan, denboraldia hasi da. Nahiko nuke ala izatea. Ados. Gero azaro aldera lehen da biziko katarro harrapatzen duen bitartean, horrela esebiltzen naiz. Xabi Arrita doke pinta bat ere galtzamotzen klubeko izatearena. Aldan gehienetan galtzamotzak. Aitakin beti diskusio gara ukitzet, ez? Beak baremo bat jartzeit, 20 gradukoa, eta sarit. 20 gradu azpitik, galtzamotza jaztea behai arraro egite zaio. Barkatu, 19 gradu Tolosan oraintxe. Bai, kanpoan. Galtzamotza jazteko. Hemen 20. Hemen 20. Jazta. Horregatik, 19 esan ez. Eta gaur 23 gradutara igoko da temperatura. Behintzat hemen... Noa, aurki hori altxazozu pixka bat. Ikusten zaitut, hain txiki. Nik hor, beti aitarekin. 20 azpitik. Hor bai. Galtzamotza jarri eta sari, no? Azaz galtzamotzetan iteun hotzakin. Hotza, Kalera. 18 gradu. Zuk esan, laguardian 22 gradu daudela oraintxe. Listo. 18 gradu, euririk ez du egin behar, ni beroa pasatzen dut beti, jazta, eta ja 20etik gora, zudaera gabe ateratzea, oia da beste kontu bat. Nire maite dut da oso nekatuta nagola nire gorputzak behar du lasaitasuna eta ze ederrago esan ezin ikustea baino topiken harrituta nago ze izangoan kontzertuan, gero trago batzuk edo kroketak. Ez dakit, berandu bukatuko dugu Gorka, eta horrengo goizean Madrilera abiatu behar dugu, Julen Goikoetxea Janire eta Irurok, han kontzertu bat dugulako postal koleksionistekin, beraz, gero bixi etxera joan beharko dugu, akaso trago askar bat hartuko dugu, gehiago ez. Nekane Altzelai, kaixo irukote, Saba Alkair, ondartzatik zuen saioa ikusten bai, ondartzatik, Egiptoko ondartzatik, zerrila. Baina, emakume hau, nola bizi denez? Ondo itzegin. Ondo itzegin. Bai, barkatu, nekane. Bai, zerria dituzu guta. Konfiantza dago, baina, bueno, bai, barkatu entzuleok. Nola esango dugu hitze politekin? Aizu, besterik gabe. Aizu, nahikoa duzu beste hoi hemen muturraren aurretik zure ondartza sasoia pasatzen, Pepa Pig, Pepa Pig, hoi finagoa da. Txerri maitagarri modura Pepa Pig esan ez gero. Ja, claro. Pepa Pig. Dantza 54, egunon gaztiak indiokerrek, Noa eta Xabi zigortuta eneko kamiseta hori. Jertxia da. Da jertxe finaino jertxea da, bai. Erakutsi, nahiko jertxe iluna da. Ez, baina atzean dauka sekulako horregatik. Eta kamaran... Kamara nahiko atzetik dauka eta ikusten da, bai. Dantzak aur zer egin dugu dantza? Bikez. Bikez? Horregatik diote zigortuta. Ni arazo teknikoak zuzentzen ebien,
Arazo teknikoa zer da, aulkitik ezin altxatzea? Ez, ordenagailuak. Hemen labanak fin da biltza, Ondo zorroztuta da biltza labanak, Ez da gutxiagorako, Ez. Ez da gutxiagorako, hemen dantzara etorrita ez egitea, eta noak zaitzaki dauka. Ez dauka. Ez kontua zu. Dauka eta listo. Oso ondo. Horentxe jarriko izkizu, biharko asteazkeneko saiorako lanak, zigortuta esan du Gorkak, eta Gorkak botere asko dauka, saio honetan. Gorkak esaten bali madu zigortuta zaudete. Egunon dio Edita Brokosek, Xabini justu ikusten zaio, Xabiri justu ikusten zaio. Justu hori izkinean, aergo Juri. Kontua da jende asko dagoela hemen. Sartzazu kamara, behar bezala ikus ezagun, Xabi. Juri da hemen planuaren ardura duena. Barkatu, a ber. Gustan alduzu orain. Nik ez, Juri. Kontua da piztu egin beharko duzula. Juri. Piztuta dago, zuk sartu egin behar duzula emisioan. Sartuta daukat? Kendu ni eta beste jarri. Nik sartuta daukat Atom X Cast Iro Lau Bost 2.0 bat 00. Balio dizu horrek? Bai, ze horre jartzazu irudian orduan. Aire kontrolatzaile bat ematen zenungo, Juri. Bai. Gazken batekin hitz egiten. Ez dugu Xabi ikusiko, pena bada. Baina egin alduzu orduan. Baina zer egin behar dut? Maiatzak 1926 garren urtean. Kontatu jazu, zer egin behar dudan, esai jazu. Hemen zure irudia. Ez baino beltzan dagoela, ba? Tensionela kondomina. Ez da izalgatik. Karo. Ari ginen, hemen ja. Ez da zer pasu. Gumoitza daukau bestela. Ez, Gorkak Xabi ikusi gabe ere biziraungo dula. Utzi kamara. Jo egon da idea Gorka imaginazioari tiraka, ez da zer gertatzen. Egun bategatik ez da Baki hemen dagoela, no? Gainera emakumen itzulia ezoiko egunetan eta ordutegian da, dio hemen Gorkak. Zergatik ez atxalden, hor egutegien pilaketak, giroarekin bat egitea, eta egia da, lasterketa guztiak topatzeko aukerarik ez, ohituta gaude goi mailako lasterketak arratsaldez ikusten, baina gaur egun mundu osoko ziklismoa jarraitzen dugunok, eta batez ere nahiko engantzatuta daudenek, Julenek ziur goizeko ordu bietan ere ikusten duela UAEko turra eta horrelakorik, beraz, arazorik ez da hor. Bai. Egia da arratsaldeko ordutegia ziurrenik txukunagoa dela, ikusgarritasun ikuspegi batetik, baina beste data batzutan kokatu beharko litzateke, hor ere beste lasterketa batzuekin talka. Tira, ulertzen dut ez dela erresa, baina bai, planteatu liteken zerbait ere bada. Eneko, zein da zure maite duta? Nik dakat, maite duta eta maite dut ezaten gauza bat, biak aldi berean. Eta hori da udara gerturatzen ari dela. Maite eza nun dago, segurazki, hortik hasiko naiz, maite eza nun dago. Udararekin batera etortzen da beroa eta toki batzuetan ezin egon izena. Galdera tekniko bat egingo dizut. Zer eramaten duzuk? Zer da arazoa? Beroa edo ezetasuna? Nire kasuan ezetasuna. Nik esango nuke bien nasketa. Bien nasketa. Bai. Bale. Askotan izaten delako, askotan beroari ematen diogu kulpa guztia, baina gero joaten gara ezetasunik ez dagoen leku batera bero handiarekin eta asko zubeto goten gara. Bai, egia da, ezetasunik ez dagoen batokitan, dala eramangarriagoa edo, eramangarriagoa beroa. Bai, nik esango nuke bien nasketa horrek, eta kontu hartuta, Euskal Herrian zati gehiengo bat, oso toki ezea dela, orduan, eragiten du. Orduan hori da, udarazren alde, txarrena. Eta ona? Eta ona? Ja, ona zein da, orduan, ez dut ulertu. Maite dute zein da. Esan du Udara datorrela. Horrein esan behar dut. Bigarren zatia doka, maite dut honek. Eta bigarren zatia da, udararekin batera, badatozela, herriko festa eta parrandak. Eta hori. Hori ala da, hori betikoa da ez festak, parranda, baina parranda nahi duena urte guztien ere badauka. Bai, hori ere. Baina udarako parranda. Kaleko parrandak gustatzen zaizkizuela kalean eta txosna giroan eta... Giro horren etorrera esan nahi. A ber, egia da, nik urte guztian damakit parranda egiten. Eta beraz, bai. Baina bai, udaran, ez dakit, parrandak badute beste xarma bat ez. Gustatzen zaizue parrandan zabiltzatenean egunak argitzea? Bai. Bai. Hor ere jendea denetari dago, batzuk argia ikusten dutenean vampiroa bezala izkutatu egin berri izaten dute, beste batzu berriz egun argitzen du eta indar berritu egiten dira. Nahi gustatzen egiten da, ustet, udarako parrandatekan, tabernatan ez sartzeko beharra eukitzea, hau da, aldezuela egon kalen egote aukazula, parrandan baita, hau da, giroa kalen baita da, hola.
ez da barra makarrik. Barriko bizilagunek ere hori pentsatzen dute. Ni neguan ere kalean egon zalean naiz ez pentsa. Bai. Beti izan naiz erretzen ez duen erretzaile hori. Erretzea goaz da bazukinoa kanpora. Bai, takit. Ja, bueno, nitarteka, baina bestera. Ez dakit. Nasketxera itzule eta ja egune egotea depresiboa da, Eta gurasok ez harrapatzea... Argiarekin atera, eta argiakin bueltatu etxea, eta esnatzeakon argia berrize. Berriro konbertsazio hau ez. Neguan beste aldera egiten du. Neguan ilunpetan ateratzen gara etxetik eta ilunpetan bueltatzen gara lanetik. Orduan beste gere... Ilunpekoa zileitasun parekoa du, bai. Zer gertatzen dizu Goiuri da? Ordu aldatzen denean, ja eskaintzen diogula denbora pila bat hitz egiteari, Bueno, Goiurirentzat gai batzuetan beti da gehiegi, eta beste batzuetan inoiz ez da gehiagi. Goiuri, zuretzat ordu aldaketa niretzat Met Gala bezala da. Hori da. Hori da. Zing. Hala ere gauza berra etxe itxita nilatzea gertatzen. Aita jubilatu zelako, baina garai batean, igual parrandati bueltan, aita gozaltzen lanera joateko eta arekin gozaldu, periodikoa ekarrita, tak, seme ona bezala, eta zulotara, aita lanera. Zertzen hori, Opila gartuta etxera, bronka txikia izaten den. Eta deskuidon bezperako tortilla patata horre frigorifikoan eta... Bai. Bueno, zertziren gara joiek, beste batzuk, ze gaur guk ez dugu parrandarik egiten entzuleko, oso jende fina gara, oso jende zintzua gara, eta horrelakorik, ez dugu egiten, Goiurik, Goiuri oso parrandazale da, besteak ez. Zein da urrengo maite dute hemen? Ja, galdu egin ez. Noa? Ez ni. Nik karriet maite dut ez bat, dala... larun bat honetan izan dira nire lehun zuan urtek, eta nire lehun zuan bizidia nire ondo nau da nire bizelagunak dira. Eta orduan, askotan juten ez behen gana, eta jotzeiet, eta kizez zemuz, eta larun baten bere urtek izan da, jo nintzen bere gana, larun bat egun guzti, 3 aldiz hasi, oedola, eta ez nion harrapatu etxen. Besten, urrein iganden jo nintzen baita, etzeon. Total, nera mai gadetu nion aste burun bazin, dieu, zeroseko dieu, nire musua, imarrei ze oparituko dieu. Eta nera mak esatezun, dirua mango jot. Bai, esatzen diruakin ondo. Eta nire galera zen, abertzen munduan utzideun oparik itea. Zen nire ingurun kriston pila gertatzea, eta nire familien baita, eta nire koherriakon familitan daula, oain superroikoa dela, dirua matea, opari beharrentan irizei, kriston tristea, eta ato manio nera bai, kriston txarla esan nio, jama. Eta ez zuri zen politagoa jute bagea momentu batean, zerbait erozaiu, eske beak esan ziten diruakin ondo, beak ingozula, gero naizuna, eta azkenen atzo konbentzitu nun erama, atxalden junginan tolosako denda batea, eta opari bat erosi genion nire lenguzu bai, eta esan nio, jazta, nire lenguzu superpozik, gustatu zaio oparia, eta jazta. Oso, zigorra altxako izuguz, maite duta, oso izan da. Amari txarla bat eman nion, esplikatuz, barkatu. Ez, baina, nik uste guraso gaur egun, eta nire guarrian pioa gertatzea, konbretxazio aukitzeu, dirua maniete, bale, hobena, askotan hobena, eta jazta, tozukitezuna izuna, baina pixkat iruitzaitaro. Ja, utzite deula pentsatzea, ze gustatuko zaio pertsona horrei, zer liot oparitu, ezakizet, ja, askotan ezakigu ezta. Pertsona horren gustoko gauzak zer dian, ezakit, nire ingurun behitzat pila gertatzea, igual zuen ingurun ja, igual zuen ingurun honikan gauzak oparitzen jarraitzea, ezakit, baina nire ingurun behitzat ohitura hoi bastante galdua. Nik egia esan, aspaldi ez dutola urtebeteztako gurasoen eta opari egin behar diren horiek jasotzen. Tartekan horbaitek urtetan zerbait oparitu izan dit, eta guai, baina gogoan dute garai batean pixkate gauzak erreste aldera eta dirua eta holata. Eta behin izebari, esan nion izeba, etziazu dirua eman. Egozu zerbait oparitu bilatu, eta horren pixkat burua estutzen zuen, eta nire alde. Eta zuk egiten dituzu? Nik tarteka egiten ditut opariak, baina normalean nik opariak urtebetetzetik kanpo ere egiten ditut gehiago urtebetetzetan, baina. Ez da zaizu gustatzen, beti da otiketa aldatzeko, eta jazta. Beti sartu da tiketa boltxan. Oida, jazta. Presiorik gabeko tiket hori, ez dezala inor jakin opariak zema kostaduen, ze hori ere, bada, xate, amonak pagaola iskutuan ematen zizunean. Baina hori garai baten gehiago zen. Gaur egun jartzen duzu produktoren referentzia eta saltzen dizu. Hori egia. Dena jutezea ikusezu kamintxita o arropa berdina eta hortxe dago. Baina, bueno. Xabi, zina zure maite duta, noaren asko gustatu zaigu, Pixkate, amari telefonoa gehiagi abiltzen duenaren bronka botatzea bezala, ez? Pixkat. Bai, oso ondo. Nik ere maite dut eza,
Ni atzo sartu nintzen estudio honetan goizeko behatzi eta bost artean pozik pastak ekarri nituelako, berez praktikaldi hau gazula, eta eskertu zian bakarra Goiuri izan zen. Eskerrik asko, Xabi. Men? Txin, kamera Xabirentzako. De hecho, ikusten noan ikan. Ez, hortxe. Sartu nintzen pozik, pastarekin, Goiuri hemen mailan eserita zegoen, eta eneko eta noaren galdera erantzuna izan zen, zergatik ekarri dituzu. Ja. Eta, bueno, nire praktikaldiak ostiralean bukatu nituen, eskertzeko ekarri nituen, hemen jarraitzen duelako, eta baina hemen jarraitzezu. Bai, nahiko itxusia. Biek erantzun berdina. Eta esan, bueno, eta orain, kajari behidatzi jozu, eta hemen Goiuri bakarrik ez ditu joan. Ez, egia da. Eskerrik asko, Xabi. Nik bakarra jan nuen atzo, esan izun bihotzer ematen didatela, eta adinaren kontua izango dira, baina egia da nik ere pixat, gehatu nintzen hola ataskau, Xabik bukatu delako, baina jarraitzen du gurekin, orduan, egia da. Transizioa. Ziklo gogatu, opariak harrita, beste bat hasi. Futbolera ekarrita da, egu berritan liga txapeldun izaten den hori bezala, ez da. Denboraldia bukatu gabe, jarraitzen du, baina ja ospatzio baluzatu. Hori da, oso ondo. Urruna bat ez ekarri, Xabi. Horrela asmatuko duzu. Bat ez ekarri eta listo. Goiuri izena zure maite duta? Nere maite duta da, pixkat ironikoa, ze atzo hemen aipatzen aritu ginen mikroetatik kanpo, ze preziotan dauden pilota finalerako sarrerak eta. Eta aitortu behar dizuet, harrituta geratu nintzala, naizelako ni pilota zalea, eta ez dut kontrolatzen normalean ze preziotan egoten diren sarrerak, eta iruditu zitzaidan, prezio altua zutela. Baina ez dut inon kritikarik ikusi. Eta orduan gaurko nere maite duta, edo berez maite duteza da, nola kirolak baduen supremazismoa baita horretan ere, ez? Futboleko mundialeko sarrerak lortzeko sekulako ilarak egitea estadio baten kanpoan ondo ikusia dago, zuk lo egiten balin badezu estadio baten kanpoan Taylor Swift ikusteko, gaizki dago. Zuk ez tekitzen bat ordu pasatzen balin badituzu ordenagailu baten aurrean kopako finaleko realereko sarrerak lortzeko, eta zure lanetik ere, zure eginkizunak alde batera uzten badituzu, 12 puntuan webgunera sartzeko, sarrerak erosteko ondo dago, eta gainera lankideek ulertu egin behar dute, eta ulertu egiten dute, eta ez da ezer gertatzen, neskato batek klasetik ies egiten balin badu, K-pop kontzertu baterako sarrerak erosteko, haze frikia, edo haze lotxagabea, edo nola posible, zure eguna gelditu duzula, sarrera hauek erosteko. Pertsona batek, zetaken mitoaroa ikusteko, 60 euro gastatzen balin baditu, noazoaz gero esango dugu, ez daukagula dirurik, eta 60 euro kontzertu batean ikusteko, eta hemen, eta non, eta San Mamesen, eta hori gaizki dago, baina 150 ordaintzen dituzu pilota partida bateko finalerako, eta hori da euskal kultura babestea, eta euskal kirola babestea. Eta uste dut, asko gertatzen dela, eta ohartzen garena, baina gehiago gertatzen dela, kirolaren supremazismo hori, kulturarekiko, eta hori salatzera nator. Kantua bukatzeko azken akorde nik maite dut bizi-bizi egin beharko dut, zozketa ere egin... Nenak itxiligatu zate, beste maite dut guztikin bazenuten zerbait esateko, baina betenak itxiligatu zate. Ni hau nago zurekin, denok daukagu bekatua. Pentsa, nik enizuen esan nahi, baino demagogia puntu bat hartu diotu. Zure maite dutari Goiuri, eta isilik geratu naiz horregatik. Baina jake galdetzen duzun, demagogia puntu bat ikusi dut. Naiz eta gauza batzuekin ados nagoen. Baina egia da, paregotasun horietan bapatean mitoaroa zuritzen ari ginela pelota partiduen prezioak altuak direlako. Mitoaroa esan dezaken, Harry Stylesen atzo Amsterdamen eman zuen kontzertua esan dezaken. Baina erabiluzu mitoaroa ze hori euskal kultura defendatzea da pelota eta bestea ez. Erosi dudan azken sarrera delako. Soldata duinen diskurso horretan entzun dugu Inigo Etxezarreta duela gutxi, entzun genuen Peio Reparaz, eta hor ere, akaso demagogia pixka badago zoritxarrez, soldata duinen diskurso horrek egi guztia eta zintzotasun guztia ere,
beti ez duelako, eta errexegi erabiltzen dugu komodin hori. Soldata duinak ordaintzeko jaso dugu diru publiko mordoa, babesle pribatuen dirua, eta gainera egingo ditugu 50.000 pertsonako 60 eurotara. Bueno, soldata duinek eta kapitalismoak lerro berean ezin dute egon, eta batzuekin besteak justifikatu nahi izaten ditugu, dena esaten hasita. Goizeko 10 eta 51 minutu, hori nire maite duteza, begira, azken egunetan, eta lehenago ere, Peio Reparazi entzun nion, Inigo Etxezarretari entzun diot, makro egiterakoan soldata duinen komodina, ez dut maite. Ez delako erabat egia gainera. Eta gauzake horrela hain harin erabiltzea, iaia borroka sindikalen diskurso hartzera patronalean zaudenean hainbeste kontu ikibarra gauza hobekin iruditzen zaite. Eta tira, hausnarketan modura balio beza behintzat, dendenak ez duela balio eta beti ere soldata duinen aitzakiak ez duela balio milioika euroko presupuestoak mugitzen ari garenean musika kontzertu baten inguruan, eta berdin zait jarri ez da izan edo eta mitoaroa izan edo eta hemendik 500 kilometrotara ez da izan bat 1000 pertsona Euskal Herritik Bartzelonara edo Madrilera mugituta ETS-ek egiten badu. Eta gutxi hitz egiten dugu honi buruz bai hitz egiten dugula gutxi. Ze badirudi Euskal kultura ezin dugula kritikaren lapikoan sartu, ezin dela. Bueno, eta Euskal kulturak ere beharko du behintzat zalantzan jartzea azken urte hauetan daraman bidea, espekulazioa, katxeen gorakada eta bestelako jarrera hoiek guztiak. Tira, goizeko 10 eta 52 minutu ditugu eta kontzertu txiki xamar baten inguruko zozketa martxan jarri beharra daukagu. Begiek ez dute egunero berdin, begiratzen eta behida ez gaude bakarrik, hor kanpoan denak segitzen du berdin, ate honoiztik dago zabalik, betiko martxak ez zeukan maitasun. Betiko martxak ez zeukan nahitasunik, hau ez da altzagar. Ostiral honetan Tolosako Topike antzokian izango den esan ezinen kontzerturako sarrera bi dozkagu zozkatzeko, arratsaldeko 8 izango da kontzertua, eta gure sarei adi bazaudete, gaur helaraziko dizuegu, gaur esango dizuegu, nola har dezakezuen parte. Zozketan, kontzertu berezia, gonbidatu bereziak ere izango dituena, eta hormetan idazten diskoa antzoki giro goxoan aurkezteko modua. Eta ez dakidana da ze galdetuko diogun gure entzulei. Hasi errepasatzen entzuleok, ze galderaren materioriko zaizue, gaur gure sareetan eta horrela, ostiraleko esan ezinen kontzerturako sarrera bi lortzeko aukera izango duzue. Zutanik ezin dugu ezer egin, mundu hau hautsita dago lehen. Zozketaren berri esan bezala, gure sareetan izango duzu, baina guk gure gaurko lehenengo gonbidatuak ere aurkeztu behar ditugu. Igo musika inigo. Larogeita 10 urte inguru pasadira Donostiako lehenengo burtxo gudua ospatu zenetik. Egungo txapelketa nagusiaren aurrekaria izan zen nolabait. Garai hartan, bat-bateko bertsolaritzaren ohiko adieraztokia sagardotegiak eta ostatuak ziren, baina moixkorretik eta hori gainetik entzeko hainbat bertsolarik pentsatu zuten zerbait egin bertzela bertsoa taberna zulotik ateratzeko. Punta-puntako 20 bertsolari lehiatu ziren. Donostiako kursal zaharreko poxpolin aretoa leporaino beteta zegoela, eta holtzan bertsolaritzaren bi eredu.
taberna giroan sortutakoen bertso molde zirikatzailea alde batetik, eta garaiko balioekin bat egiten zuen kantaera zuzentzaleago bat bestetik. Gauzak asko aldatu dira ordutik, Poxpolin zarretik Nafarroa arenara, bertso gudutik txapelketa nagusira, baina larun bat honetan, 1935ko egun hartan egin zuten bezala, bertsozale donostiarrek hitzordu garrantzitsu bat edukiko dute. Donostiako bertso potagia, bilintxi balantxa bertso elkarteak sortua. Antolatzaiek egun osoko higitarau zabala prestatu dute, bertsolari, gai jartzaile eta bertso sortzaile askok parte hartezaten. Eta guk egitaraua aletuko dugu Manes Mujika eta Andoitz Urdapietarekin. Egunon, bikote, gerturatu beldurri gabe mikrofonora. Egunon, bai. Egunon. Bueno, lehenengo, bigarren kafean, gure gonbidatu guztiei, ez da ezer pertsonala, bi galdera egiten dizkiegu, galdera ofizialak. Beraz, nik biak botako ditut eta zuek aukeratu zeinek erantzungo duen ze galdera. Lehenengo galdera da. Etorriko balitz, zinema zuzendari bat orain zuen gana, zuetako norbaiten gana, eta esango balize. Jo, zure bizitzarei buruzko pelikula egin nahi dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta ezaket soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, galderetako bat, eta bigarrena da laburragoa, baina agian zailagoa, ea nola gustatuko litzaizuegen izatea zuen funerala, zuen hileta. Beraz, esan bezala, bi etorri zaretenez, aukeratu zeinek erantzungo duen pelikularena eta zeinek hiletarena. Zuk pelikularena igual. Ni pelikulana, besteak beste denbora luzeagoa daukadalako aukeratzeko. Nik igual oraingo garaiak aukeratuko nituzke, orain artekoak igual estandarragoak izan diralako, ez? Ikasi, lan egin, familia sortu, baina zorionez, edo zoritxarrez, familia pixkat koskortu zait eta hain denbora gauzak egiteko, eta batez ere nik nahi ditudan gauzak egiteko, eta orduan uste dut pixkat gehiago daukadala orain eskaintzeko, orain dala urte batzu baino. Eta orduan hiletarena? Funeralan ikuspuntutik, eta bertso munduan pixka murgilduta gaudela, bertsoa egon barko litzake bertan, eta afari bat nire kontu. Oso ondo. Horrela bai. Horrela ospatu daitezke gauzak. Eta orain bai, bigarren kafeko galdera ofizialak erantzun da, mamian sartuko gara, egitaraua aletu berdugula aipatu dut, baina lehenengo galdera ezagitzaia edo horreixa den galdera bat egin nahi dizuet. 150 urte dira, Bilintx hiltzela. Zer pentsatuko luke Bilintxek prestatu duzuen egitaraua ikusiko balu? Pentsatu nahi dugu postuko litzakela, ez da? Behintzat ikusita, olako zerbait Donostin antolatzeko gai gerala, ez gu baizik eta nahiko bertsolari, nahiko bertsozale, nahiko gai jartzaile badaudela Donostin, olako egun osoko egitarau zabal bat antolatzeko. Aipatu dugu, egitarau zabala aipatu duzu oraintxe bertan, eta joango gara pixkanaka, baina antolakuntza nolakoa izan den jakin nahiko nuke. Txoritxo batek esan dit, ibili dela hor hueltaka WhatsApp talde handi bat Donostiar, edo Donostian bizi diren bertsolariekin, eta parte hartzea denei zabaldu nahi izan dezuela. Ez dira gutxi bertsolari hauek, eta jakin nahi nuke. Nolakoa izan den, prestakuntza lana aurreko hilabete hauek. Bai, egia esan bagenekan zerbait ola politia iteko asmoa, udaberri aldera, bilintxaria eta gero, eta azkenean esan genuen, maiatzaren 23 fetxa proposa da, zabaldu genuen, Donostiako bertsozale, bertsolari eta gai jartzaile komunitate hortara pixka guruk egin nahi genuen hori, eta elkarlanean, hausia eta segun. Elegante, goizeko 11etan emango diozue hasiera egunari, 11etatik 12:30 bertso saioak auzoetan, Intxaurrondon, Antiguan, Aieten, Loiolan eta Amaran, eta ondoren kalejira alde zarrera hau izan da zuen asmoetako bat. Ez da Donostiko hainbat auzoetara zabaltzea egun honen egitaraua. Bai, hori bastante garbi geneukan hasieratik, Donostin bestela gauzak beti alde zarrean zentratzen dira, eta gira dago Arratsaldean ere autu hori egin genula, baino bai nahi genuen, zabaldu eta Donostiko auzoetara iritsi, eta beste Donosti hortara iritsi, besteak beste gutako asko Donostiko auzo horietan bizi geralako, eta egunerokoan egiten degulako, ez da? Eta
hoxe garbi xamar ikusi genuen, nahi genuen gehiagotara iritsi, baino WhatsApp talde hortan jende gehiago ginean, baina bueno, gero bakoitza bere konpromisoa ditu, eta pena txiki horrekin gelditu bera, datorren urterako espero dugu haindikan ere egitarau zabalago bat egiteko aukera izango dugula. Bertsozaletasuna ere desberdina izango da auzoaren arabera, ez? Identifikatuta daukazue auzo bat bestea baino bertsozaleagoa dela, edo zaila da hori jakitea? Bai, guztiz. Nik uste auzo guztitan egongo direla bertsozaleak, baina bertsolaritza ez dutela berdin eragiten, bai jai batzordeek edo bai bertako komunitate ezberdinek. Kalejiraren ondoren Bulebarreko kioskoan dago hitzordua. Zer topatuko du bertsozaleakan? Bueno, libreko saio bat, ikusi genuna zen, bueno, pixka bat, nahi genuna da ere bai, hirian zabaldu, ez? Hirian ikusi zedila, pues bueno, gure hirian ere bertsolari, bertsozale asko daudela, eta irutza zitzaigun hortarako Bulebarreko kiosko oso zabala zala, orduan auzotatikan elkartu, eta nolabait ere arratsaldeko egitarauari hasiera emateko, bueno, libreko saio bat egingo da bertan, eta hortikan ja arratsaldeko plan guztia abiatuko da. Bueno, baina egun guztiko plan guztiek bezala bazkaria ere antolatu duzu, ez? Hori ere garrantzitsua izaten da, ez? Festarako eta ospakizunereko tarte edukitzea. Hori da, bai. Guardetxean izango da bazkaria, 20 euro antiketak eskuratzeko aukera dago, eta gaur da azken eguna eskatzeko beraz, oraindikan azkartz ibilio badauta aukera. Bueno, eta nun eskatu behar dira? Bazpare de informazio guztia emango dugu? Instagram bidez Bilintxi Balantxaren kontutik, edo bestela karteletan telefono zenbaki badago, eta bertara WhatsApp bat bidalita. Eta bai, arratsaldeko egitarauari erreparatuta, Bilintxi kalean balkoitik balkoira. Saioa izango da, kontatu diguzu, honen inguran zerbait txobait gehiago. Bai, bueno, lehen aipatu duzu, 150 urte Bilintxe hiltzala, eta irutze zitzaigun, tokatzen zala, zalantzari gabe berari keinu bat egitea, eta pues, Donostiko kale txikiena eskaini zitzaion bere garaian, eta saiatuko bera kale hori pixka bat handiago egiten, eta hoxe, pues, garai bateko estiloan, balkoiti balkoirako saio bat antolatu dugu, eta bueno, hori izango da pixka bat, pues, bazkariaren ondoren, ja berriz ere kalera atera, eta Aldezarra kasu hontan bertsoz betetzeko hasiera. Hor, Donostiarro ugari gerturatuko zaizkizu, baina turistak ere jarriko dira, zuei begira, balkoitik balkoirako tarte honetan, pixka bat agian harrituta geratuko dira antolatutakoarekin. Bai, guztiz. Bertaratuko dira eta ez dute ulertuko ez hizkuntza ezertan ari dien, baina, bueno, esplikatuko diegu. Bai, egia da, urte bete edo badara magu beste proiektu batekin, bertsoak kalera edo ditzen dugun proiektuarekin, da hor hilabetean behin lehenengo igandean ateatzen gera Donostiko toki desberdinetara ere bai, antxe soinu ekipoa jarri eta bertxotan hasten gera, eta han ere, gerturatu izan zaizkigu, begiratzen dute, ez dute ulertzen, turista ez diran batzuk ere ez dute ulertzen, baina ikusten dituzu atrebituena bintzat galdezka zertan ariote eran, eta egia da, gure kulturaren zatitxo hau azaltzeko ere modu polita dela. Eta ondoren bertxopoteoa egingo duzu, Okerez banago Bilintxkaletik abiatuta baita ere, ez da? Hori da. Bilintxkalean Manes eta Beñat Gaztelumendi ibiliko dira, librean, eta ondoren zazpitan, bertatikan, 9 laurden gutxi bitarte Aldezarrean ibiliko gera, bai bazkarian eta inguruan ibili geran bertsolari horiek, txandaka bertxotan. Eta amaitzeko jaialdia Guardetxean, eta egitarauaren kartela ikusita, segulako grazia egin dit, parte hartzaien artean Andoni Egaina dagoela, eta keinu bat egin diozuela, eta aurtengo Donosti hartua ongi etorri. Andoni Egaina jarri duzuela. Ikusi genuen, sortu dugu jarraitzeko bokazioarekin, ez? Eta orduan, irutu zitzaigun aukera polita, ideia polita izan zitekela, urtero Donosti hartu, eta, lehenengoa uste dut edozein etorri golitzaioken aukeretako bat Andoni Donosti hartzea zan, besteak beste edozein tokitan funtzionatzen dulako, eta uraxe karri dugu, eta nahi genuen pixkat itxi eguna, saio formalago batekin,
igual egunean zehar gerturatuko estan jendearentzako saio bat izan daitekena, eta holaxe hori ere guardetxean, aprobetxatuko dugu guardetxeari eskerrak emateko, zegia da, bueno, ez orain bakarri, beste hainbat gauzare beraiekin antolatu ditugula, eta hartu gaituzte beti, seguruna merezi baino hobeto, osea, hemendik aprobetxatu nahi dugu eskerrak emateko. Arituko zarete, hainbat bertsolari egunean zehar, aipatutako hitzordu desberdinetan, bada bai bertsolariarentzat eta baita bertsozaleentzat arnasgune moduko bat egia da, txapelketen tentsioen artean eta asko ibiltzen direla bertsolari asko, txapelketatik txapelketara baita ere entrenatzen, edo ez balin bada sailkapenetan, edo finalari begira, honek eskaintzen dio bertsolariari horrelako arnas hartzeko une bat? Bai, nik uste hori. Euskal Herriko txapelketan ibiltzen direnak orain ja udan gainezka ongo direla txapelketa ofiziala datorrelako, gainontzeko bertsolari guztiak lasaixiago ibiliko dira, eta orduan horrelako jaialdi berezi eta ekitaldi berezitan beraiek ere lasaiago eta gozatzeko asmoz etortzen dira. Bai, asmoa ere bazan plazak eskaintzea, ez? Bertakoei, egia da, esaten genuen, hemen guk antolatu behar ditu gauza, gure bila zaila da etortzeko, bertsolari asko daude, eta gu baino hobea gehienak, eta orduan eta baizan, olako erakustaldi bat egiteaz gain, Donostiar eta Donosti inguruan bizi dira nahin bati, plazak eskaintzeko modu bat, eta elkar ezagutzeko modu bat, ze asko gera, baino egia da, adin desberdinetako, realidade oso diferentetako, eta igual elkarren ezagutza handia ere ez daukagu, ez da, eta hortarako ere bada eguna. Zuk ere aurkezterakoan egitaragoa, aipatu zenuten, 1989ko herriarteko bertsolari txapelketan taldeak aurkezteko aukerarik ez izatetik, gaur egun Donostiko 3 talde aritzera igaro dela hiria, ez da, egonda aldaketa eta bertsolaritza osasuntsu dago Donostian esan daiteke. Hala dirudi. Bai, behintzat gure partetik hori auspotzeko asmoakin sortu genuen, Bilintxi Balantxa elkartea, eta jendea ere gerturatzen ari da gutxinaka, bai bertso eskolan, duela 2 urte lauzpabos ginen, eta atzogo justu bertso eskolan 9, eta beste pare bat etzian etorri, lugaritzen beste 4 egontzian hasi berriekin, beraz, gustuagoaz zifra horiek handitzen. Ni beti kontatzen diet abuelo zebolletarena egiten, ez? Eta 89ko txapelketan egia da ezin izan genula talderik sortu. Eta gerora jakin dugu bazebilela jendea hori izan zen igualpena, ez? Hor, Iker Alustiz eta biok saiatu ginen, eta gerora jakin dugu bazebilela jendea, baina elkarren ezagutzarik ez geneukan, ez? Eta egia da, niretzako behintzat olako zerbait antolatu, edo aurreko udazkenean bilinsaria bezalako sariketa bat antolatu, eta 18 lagun kantari, eta niretzako izugarria da. Gatozelako beste basamortu batetik Donostian, eta Donostin edozein saio antolatzen zanean, Hernan irajun behartzen jende bila, ez dakin nora, estigarra eta Donostin etzegon inolako girorik, ez? Eta bertsozalea beti izan da, Donosti, hori bai. Baina egia da, bertsolarien aldetikan eta izan dira urte batzuk, gero Añorga hasi izan, eta horra hasi dira, eta momentu honetan, 20 bat lagun arituko gera kantuan larun batean, eta beste inbeste ez, baina beste dozena batek, ezin izan dutelako, eta hori desde luego pozgarria da. Beñat Gaztelumendik onartu du bertsolari donostiar izenburua, edo zenik badakit batzut. Lehen behintzat, aserretu egiten zela donostiar deitzen bazenion. Behai galdetu beharko dio, baina nik uste dut gainditutako pagina badala horreia. Nik uste dut baietz. Behintzat larun baterako bai. Oso, da. Aipatu duzu, basamortu batetik etorri dela hiriaz, eta aldaketa egon dela. Jakingo zenukete identifikatzen zer gertatu den edo ze faktorek eragin duten basamortutik irten ahal izateko? Ez da erresa jakiten. Nik uste dut, azteko Donostik badu, kantatzen dugunetako batzuk era Donostian jaiotakoa, beste asko gaur egun Donostin bizi diranak, eta Donostik badu, hiriburu izan da, bat kanpokoen harrera hiri, ez? Eta askok, eta hor badago talde handi bat,
bai urteak daramatzana Donostin bizitzen edo ikasketengatik edo momentuko lanengatik bertan bizi dirala, eta nik uste dut bueno, izan dugu horiek ere detektatzeko eta gero, pues gazte hauek hor bilintxi balantxa sortu zuten, eta horren arrimura beste veterano de xente, bertso eskola veteranoa da gurea, elkartu gera, eta bueno, hor sortu da komunikazioa, saretxo bat, eta bueno, ez dakigu oso ondo zergatik, baina nahi dugu aprobetxatu olatua, eta ez dedila behintzat guregatik eten ez. Hala ere Donostian, eta esan bezala Donosti beti izan da bertsozalea, eta badago mugimendua, hala ere ni bertsozalea naizen aldetik eintzat, lagunak baditut Donostian, beraiei esaten didan bezala, ez batzuetan zuek San Sebastian zarete eta ez Donostia, eta badago Donostian bizi den herritar multzo handi bat ez dakiena hau gertatzen ari dela. Ez dakiena, ez soilik agian bertso potaji antolatu duzuna, baizik eta 4 urtez behin 15.000 pertsona elkartzen direla, beraien bizilagunak, beraien inguruko jendea, 15.000 pertsona elkartzen direla final bat ikusteko. Helburua bada pertsona hoien gana iristea, eta ala balin bada, nola iritsi daitezke? Bai, helburua da beti alik eta jende gehiena, bai euskerara eta bai bertsolaritzara gerturatzea, nola gerturatu hori agian errexena kaleak hartzen, beraiekin konpartitzen ditugun espazio horiektan bertxotan eginez, eta ulertzen, hemen badela herri bat eta bere ohiturak eta gauza ezberdinak egiteko gai dena, eta beraiek ere bai direla horren parte. Bai, hor, lehen aipatutako bertsoak kalera proiektu horren helburuetako bat bazan hori, ez? Eta jungera Sagüesera, jungera Aize Horrazira, jungera Aieteko parkera, jungera, bueno, pues igual berez bertsoak kolonizatu gabeko tokietara, hau da, jendea dagon tokira, eta jendea etortzen ez baldin bada, Mahoma eta mendia eta kontu horrekin, gugoaz, bertara, eta entzun nahi ez dunak ere, pues tarte batean entzun behar gaitu. Bueno, aipatu dugu egitaraua potentea dela, goizetik gauerako emanaldiak daudela, eta hainbat helburu beteko dituela. Zer gertatu behar da zuek geratzeko asebeteta eta esateko gaur hemen magia gertatu da edo pozikoa zeitxera? Bueno, batetik eguraldiak aber laguntzen digun pixkat, eta bestetik nik uste Bizpairu etorrita eskerrak ematera, ikusita utxune bat zegoela eta hori betetzeko gogoz zerbait sortu dela horrekin gustura gelditzen ga. Errepikatzeko gogoakin gelditzen baldin bagea, suficiente. Errezintuztenen antza, militarren alabantza. Bueno, orduan amaitzen joango gara eta bi gogorarazpen, lehenengo esan bezala gaur dela azken eguna bazkarirako izena emateko, eta beste aldetik galdetu nahiko nuke, orain balin badago gure entzuleen artean Donostiakoa den, edo Donostian bizi den bertso zale gazteren bat animatu nahi dena bertxotan astera, edo bilintxi balantxa ingurura gerturatu nahi duenak, zer esango zeniokete entzule horri? Bi aldiz pentsatu gabe hurbildu da, Horten adibidez, urrian helduen hasi berrien bertso eskola antolatu genuen, lehenengo urtea zen, eta jendeak aguantatu ikasturte osoa, oso gustora daude, bapatean iten dute, beraz, inolako presiori gabe, talde desberdina daude, giroa polita da, animatu. Bai, zalantzari gabe, animatu, ez gara hain jende gaiztoa. Bueno, esan bezala, animatu zaitez, entzule ikusten duzun bezala, plan ederrak antolatzen dituzte eta, bueno, gaurkoan bereziki, maiatzak 23 larun batean, Donostian egingo duten, bertso potajira jota animatu nahi zaituztegu, eskerrik asko bikote, gurera tortzagatik. Zuei, eskerrik asko. Irutxuloko iria, zuretzat nire mia.
txentzuleok Mikel Marquezen Irutsuloko hiria kantu honekin, egingo ditugu hurrengo segundu gutxiak, bagoaz aurrera gonbidatu eta gai gehiago gurekin izatera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Zerbait handia da bil, urria daukanak ere, gehiago nahi izaten dik, gehiago nahi izaten dik, bibia diargi, sirena hotxika bere, atzean dituzu bi. Gure saioa eguerdian bete-betean amaitzen da, eta ordu buelta hori aproposa izan daiteke udaberri garai honetan, taberna bateko terrazan edo etxeko balkoian eguzkitan eseri eta bermut bat hartzeko. Edari horren inguruko mundua gero eta zabalagoa da, eta ez dakigu jakin minez edo parrandazale xamarrak direlako, baina Amurrion bermut eguna antolatu dute datorren maiatzaren 24. Egun osorako egitarau antolatu da, eta sortu digun kuriositate argitze aldera, egunaren antolakuntzan dabilen, eta Barañano likore etxeko kide ere baden, Gaizka Barañano gonbidatu dugu bigarren kafera. Gaizka, egun honeta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, eskerrik asko. Zer moduz? Ondo, hemen gaude pizka bat azaltzeko bermuta egun Amurrion. Hori da. Bueno, Gaizka, ondori ditzen bazaizu, pixka bat entzulei ere testu ingurua, kontekstua jartze aldera, nondik dator, konta iguzu, nondik dator egun hau antolatzeko ideia? Bai, hasi baino lehen gustatuko litzaidak izatea Euskaldun berria naizela eta agian kostatzen zaitizkatxo bat euskaraz hitz egitea, baina orain dela urte pilo, Arabaz euskarazen Laudion pegatina bat zegoen eta ipintzen zuen hablado en euskera aunque no tengas ni puta idea. Orduan, ni hori egingo dut. Vale. Oso, orduan, hemen Amurrion, Euskal Herrian, edo EAen, egia esateko, bakarrik bi lantegi daude bermuta egiten dutenak. Orduan, eta biak Amurrion gaude. Orduan, nire ustez Amurrio leku aproposa da bermuta egun bat egiteko eta horretarako egingo dugu bermuteke. Gaizka, bermutaren kultura aldarrikatzea aipatu zen aurkezpen ekitaldian, azaldu iguzu pixka bat mesedez, zertaz ari gara bermutaren kulturaz ari garenean? Bai, orokorrean, hemen Euskal Herrian normalean bermuta edaten da ordu batuetatik 3 gutxi gora bera, eta hori da normalean bermuta aperitiboa delako, eta orduan aperitiboa esateagatik, apetito irekitzen du orduan, bazkaldu baino lehen edaten da. Baina beste lekutan, adibidez Madrilen edo Bartzelonan, ere bai arratsaldez edaten da. Orduan, kultura hori nire ustez aldatu behar dugu, eta ere bai afaldu eta bazkaldu baino lehen, baina ere bai beste alternatiba bat dago, eta da koktela bezala edatea. Gaur egun Euskal Herrian gero eta koteleria gehiago daude, eta badaude kotel pilo bat bermutarekin eginda, adibidez
Negroni, Americano, Manhattan, Dry Martini, eta hori, pues, bazkaldu edo afaldu eta gero, pues, oso ondo dago eta beste alternatiba bat da bermuta dateko. Begira, Goiuri, ni behintzat zerbait ikasi du ja erantzun honekin, hemen kulturalki gaizkak esan duena ez, eguerdi partean edo, gehiago hartzen da, baina... Nere ama da oso zorrotza edarien ordutegiekin. Bai? Bai. Joaten zara berarekin taberna batera eta esaten du, bueno, zer nahi duzu? Eta esaten duzu, garagardo bat eta esaten dizu, ez? Ordutegi honetan, garagardoa, ezin da, ordutegi honetan, ardoa. Bale. Edo bestela, ordutegi honetan, bermuta, kalimutxoa ezin da, eta berak dauzka oso argi bere buruan ordutegiak. Egia da hori ere kulturalki hemen badaukagu ez, eguardian bermut batzuk hartu eta gero siestarako gogoa jartzen duela, baina gaizkak esan digun bezala, edozein garaitan, eguarditik kanpo ere, arratsaldean, iluntzean gau partean ere hartu daiteke. Gaizka, egitarauan pixka bat sakontzen hasita, izango dituzue musika emanaldia, gastronomiarekin lotura duten ekitaldiak ere bai, baina guri, nolabait esateko, ekitaldi batek arreta deitu digu. Marianito preparatu txapelketa antolatu duzue, azalduko diguzu zer den, baina nik aurrena zalantza badaukat. Nor aurkeztu daiteke? Ni aurkeztu naiteke edo ez dakit tabernari, ostalari zuzendutako lehiaketa edo libre da parte hartzea? Bai, arazorik gabe, zuek nahi bai duzue, libre da, baina, normalean edo suposatzen dut, gehienak izango dira, edo kokteloroak, bartender edo tabernariak. Baina zuek gustatzen bazaizue gure etxean Marianeto preparau egitea, eta gustatuko ditzaizuke amurrera etortza partizipatzeko, arazorik gabe. Begira, ondo dago jakitea, akaso Goiuri, guk prestatzen ez genuke askorik asmatuko horregongo diren jakintxuen alboan, guri akaso gehiago dastatze gustatuko litzeguk, ezta? Marianeto preparatu. Saiatu gaitezke. Saiatuko gara, akaso sorpresaren bate emango dugu. Esan dugu beraz, bete-beteko egitaraua izango dela, eta tartean, Marianito preparatuen txapelketa hori. Gaizka, zuk zeuk esan duzu, hasieran, hemen, EAN behintzat bermutako iztein duten bi enpresa bakarrak Amurrion daudela, ez dakit, beti izan da zonalde bermutzalea, Amurri inguru hori? Bueno, bermuta konkretuki ez dakit, baina likoreak orokorrean, ni adibidez, ni naiz bosgarren belanoldia likorea, nire familian likoreak egiten, eta orduan, badago tradizioi potente bat hemen Amurrion, eta, bermuta agian, lehenengo bermuta hemen Amurrion, 1800 eta piko azkenean, 1800 eta ez dakit argita garbi segunetan, ze urtetan, baina tradizioi potente dago hemen Aiaraldean ere bai, ardoa munduan edo txakolin munduan ere bai, hemen dago Arabako txakolina eta ia upaitegi guztiak Aiaraldean daude. Orduan, badago tradizioi handia hemen Aiaraldean. Ziurre lurrez ere, zonalde emankorra izango dela horretarako. Konta iguzu, Gaizka, apur bate kuriositatez, nolako prozesua da bermuta ekoiztearena? Bermuta egiteko, erreza da, baina adibidez, zera zeoi bat da orduan. Hartu behar duzu ardoa, normalean ardo zuria erabiltzen da egiteko, bai bermuta gorria eta bai bermuta zuria. Normalean egiten da ardo zuriarekin. Eta gero mazerazio bat egin behar duzu botanikoekin. Derrigorrez bota behar duzu ajenjo, eta gero besteak, cada maestrillo tiene su librillo, orduan bakoitza erabiliko ditu botaniko desberdinak. Eta gero normalean ez da beharrezkoa, baina normalean botatzen da azukre pizkatxo bat, eta bukatzeko, normalean ardoa 11-12 gradu dauzka, eta bermuta eduki behar du 15. Orduan, gradu horiek lortzeko,
alkohola bota behar dugu. Orduan ja horrekin, gero mazerazio egin behar da, pues depende bakoitza, baina pues 3-2 aste gutxi gora bera mazerazio egin eta gero, pues ja bermuta egin behar dago. Aha, bueno, gaizka, horrelakoetan esaten da askotan ez, hartzain bati sekulatzaiola galdetu behar, zenbat ardi dituen. Ez dizula behin ere egia erantzungo. Zuri ere ez dizugu galdetuko zuen bermutaren sekretua zein den, baina imaginatu daukagula, bastakit, kuadrillako bazkaritxo bat. Eta, kuadrillakoak hurbildu dira, zure etxera edo elkartera edo dena dalako lekura, eta txak, kuadrillakoekin ondo geratzeko bermute goxo bat jarri nahi duzu. Bueno, baraino likoreriako hartuko dugu, baina horrela, toke ukitu berezi bat emateko ze gomendatuko zeniguke, horrela Marianito goxo bat prestatzeko. Pues, a ver, garrantzitsuena da bermu on bat erabiltzea. Hori da garrantzitsuena. Eta hemengoa. Hori da. Hori oso garrantzitsua. Baina, gero, adibidez, prestatzerakoan, maneito preparatu bat egiten baduzu, gero, deitzen da, maneito preparatuta gero, egiten da normalean ekotabe munduan, tweet bat. No, tweet ez. Twitch. Orduan, hartzen duzu laranjaren azala, eta horrela egiten baduzu, bere aceites esenciales edo bere aroma botatzen da, orduan, Marianito hori freskoagoa da, eta, berezia da ere bai, orduan, pues hori toke desberdina emateko eta freskoagoa izateko ondo dago Twitch hori. Begira, trukotxo bat ere ikasi dugu. Badago beste joera bat, ni behintzat nire inguruan hemen Gipuzkoa inguruan ikusten dudana, gaizka eta bermutari batzuk, beste edari batzuk eranzten dizkiote, batzuk botatzen diote, ez dakit, kanpari txorrotada bat, beste batzuk ginebra txorrotada bat ere bai, horrelako gauzak ere ondo edo benetako bermut bati hobea da zuk esan duzune trukoa egitea? Nire ustez denetarik, azkenean jolastu behar dugu ekin, orduan, baina, karo, bermu preparau bat egiteko, bermuta normalean 15 grado dauka. Botatzen baduzu ginebra, 40, botatzen baduzu kanpari, 25, orduan da potentegia. Orduan, botatzen baduzu destilatu bat, edo ginebra, edo ron, edo whisky, pizka bat, botatzen baduzu pizka bat, gero, nire ustez, bota behar duzu ere bai, edo sukua, edo soda, edo zeo zer, gradu hori jesteko. Bestela, Marianito potentegia izango da, eta, ostias, bazkaldu baino lehen, 18 gradu zeo zer edateko, pues, agian gehiagi da. Baina beno. Akaso gehiagi izango da, baina ez norbait probatu nahi du eta gero siestako eskur bat egin, hori ere ez da gaizki izango. Gaizka esan dugu, maiatzako 24 Amurrion egingo duzuen bermut egun hori, lehen da bizikusi beharko da, nola ateratzen den lehen eguna, baina lehenengo egitera animatu zaretenerako aurrera begira ez dakit, bigarren bat egitea edo bestelako ekintzen bat antolatzeko ideiaren bat edo baduzu buruan? Bai, badaukagu beti gauzak buruan, baina nire ustez hau jai potente izan alda, orduan begiratu behar dugu oso ondo nola egingo dugun 2 aste barru, eta nire ustez urren urtean berriro egin behar dugu, eta jai potente izan alda, orduan gustatuko litzaguke hori, ondo egitea. Lehen da biziko hori behintzat egingo duzu, gero etorriko dira balorazioak, eta bukatzeko gaizka esan dugu, Barainaino likore etxeko ordezkaria ere bazarela, aipatu diguzu, 5. belaunaldia, horre urte asko dira, ezagutza asko izango duzue pilatuta, pentsatzen duzuek ere, urteetan zehar somatuko duzu, kontsumitzaien aldetik ere joera ezberdinak eta izango direla, gaur egun horrela ekoizten dituzuen produktuen artean, zer azpimarratuko zenuke? Gure produktu historiokoagoa da patxarana. Daukagu 3 patxaran desberdinak, bat patxaran Barañano da patxaran normala, mazerazio normala endrinekin, gero daukagu beste bat, pizka bat,
gourmetagoa, edo ez dakit nola esan, premium, da con endrinas deshuesadas, ez dakit nola esaten da hori euskaraz, eta gero daukagu beste bat, ja, rizando el rizo, pues hori con endrinas deshuesadas hori deitzen da patxaran gaizka, eta hau da barrika barruan sartuta. Orduan toke desberdina dauka, eta bueno, pues adibidez hau hartzak jatetxean dago, orduan da beste mai bat. Ikusten dugu beraz Nibratuagoa, vamos. Ikusten dugu beraz mundu horretan ere garapena eta ikerketa ere etengabeko izango dela eta produktu berriak atera joango direla. Gaizka Barañano, esan dugu, Amurrioko Bermut eguneko antolaguntzako kide eta Barañano likore etxeko ordezkaria. Eskerrik asko, bigarren kafean bermutari buruz eta bermut egunari buruzko xehetasun gehiago mateagatik, ondo joan dadila, maiatzaren 24ko lehendabiziko egun hori, eta akaso, behin egun hori pasatzen denean, balorazioak egiten dituzuen eta aurrera begirako ideia dituzuenean, egingo dugu, beste hitzordu bat, eta izango dugu berriz ere elkarrekin hitz egiteko aukera. Eskerrik asko! Eskerrik asko zuei! Agur! Agur! Iraieko igande batean itxaso etxera bueltan Erdibana Toyota zarrean zenbat aldiz okerreko irtera elurra bidertzean beldurra diot loari gaua bizi goizeani hasi beste naiz egin Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Malko guztiak gabitzen dira gure irrietan gezur guztiak gabitzen dira zuen egietan egun sentiak Goizeko 11:23 minutu entzuleok eta guk aurrera egin behar dugu gonbidatu gehiago oraindik gurekin izango ditugunak, baina lehen aurreratu dizuegu eta gogorazpena ere egin nahi dizuegu. Gaur bertan jarriko ditugula gure zozketan martxan, esan ezinen, ostiral ontarako Tolosako Topik Aretoko kontzerturako sarrerak eta tira, zozketa horri martxan jartzeko inspirazioa behar du. Zerbait galdetu beharko diogu gure entzulei, hori? Bai, noski, baina ez dakit zer galdetuko diogun. Nun idazten dituen kantuak azken diskonetan? Janire Arantzabek? Esan do. Horrek ez zita aukera ematen kafearekin bromarik egiteko muganekin egin genuen bezala, baina saiatuko gara. Bale. Beste bueltat ematen dugu. Baina, gustatzen zaite. Bai. Bueno, kontua da, galdetzen duguna ere, gure Instagram kontuan egongo dela parte hartzeko modua. Segituan gainera, hemen eguerdiko 12 iritsi orduko, hortxe izango duzue, eta ostiralean kontzertu zinez berezia esan ezinek eskainiko duena, eta bertan gainera, konta daitekena bintzat kontatuko dugu, Julen, setlist berezia dela, artista gonbidatuak badirela, bai. Maite ditugun artista gonbidatuak, eta jendeak ere maiteko dituenak, horraino irakurriko dugu. Vale. Ni bezala dena Bueno, Jolen, kontatu? Ez dugula kontatuko ezerrez. Ez baitakit, ez digu Janirek baimenik eman dena kontatzeko, eta beraz, guk konta dezakegu artista gonbidatuak izango ditugula. Bueno, kontatu behar duguna da, joan nahi baldin baduzue, zozketan izena emateko, baina, lasai, ze zozketa irabazten ez baduzu ere,
sarrerak oraindik salgai daudela. Oraindik salgai daude, Topik aretoaren webgunean, eta bestela esan ezinen Instagramen ere baduzu hor storietan aukera, sarrera horiek eskuratzeko ostiraleko kontzerturako. Bai, artista gonbidatuak, nor diren, oraingoz behintzat ez du esango, astea luzea da. Akaso baten bat kontatzen joango gatzaizue. Eta beste gauzat esango dizugu, gure laborategiko pianoa desagertu eginda. Akaso? La porra dago. Akaso gure laborategiko pianoa agertuko da ostiraleko Topikeko kontzertu horretan. Jon Arretxe bertzaitugu. Nork laportu du pianoa. Entzuleo goizeko 11:26 minutu bagoaz aurrera esan da bezala, gai gehiago eta gonbidatu gehiago ditugulako, zuekin hurrengo minutuetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sarkuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Naiz irratian, bigarren kafea. Lurruntxuri bat bezala aizen meneko hemen zegoen. Hamarkada bat darama jada Trebatu elkarteak Ipar Euskal Herriko laborari gazteei sostengua ematen. Laborari berrien prestakuntza eta berauen negozioak modu errealean frogatzeko aukerak ematea dira besteren artean elkartearen helburuak. Duela gutxi egin dute hamarkada honen baloraziorako batzarra eta aurrera begira jarrita ere badirenez, Trebaturen ibilbideaz eta hemendik aurrerakoa zaritzeko gonbidatu dugu bigarren kafera, Miren Ariñorduki, Trebatu ekimeneko kidea eta Milika Fruitu Izuzkien ekoizlea. Miren, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon eta mila esker. Zer moduz gara, Miren? Ongi. Tira, Miren, laster hasiko gara Trebaturen inguruan hizketan, baina guk saio honetan gonbidatu guzti bi galdera egiten dizkiegu elkarrizketa hasieran eta galdera horiek Goiurik egingo dizkizu. Bueno, Miren, lehenengo galdera da, nik biek egingo ditut, baina zuk aukeratu behar duzu bietako bat erantzuteko. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela, baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa, konta dezakela soilik zure bizitzako etapa zehatz bat, galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, aukeretako bat, galderetako bat. Eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea, edo nola irudikatzen duzun zure funerala, zure hileta. Eta esan bezala, bi galdera horiek bota ditut nik, eta zuk aukeratu behar duzu, bietako zein erantzun. Lehen aukeratuko dut, alaiagoa baita. Eta, nahiz eta ez ere izigarri interesgarria izan, baina aukeratuko nuke uste duten bizitzaren pixka bat oraiko partea edo azken urteetakoa kondatuko lukeena laborantzan plantatzea, instalazioa, fruitu arbolen landatzea, proiektu horren garapena berdin.
Laborari gazte baten ibilbidea. Izenburua bezala ere balio du, laborari gazte baten ibilbidea. Pelikularako izenburu ere, badaukago, beraz, dotore. Miren, zu zeuke jarri diguzu, nolabait ere zubilan hori egin diguzu, laborari gazten baten ibilbidea aipatu duzu, eta uste dut trebaturen inguruan aritzeko zubilan polita egin duela. Esan dugu, 10 urte, miren, trebatu martxan jarri zenetik, duela gutxi eginda 10 urte hauen balorazio hori, zure esperientziatik abiatuta, zer nolakoa da, ari da izaten trebaturen ibilbidea eta zer nolakoa ari da izaten zure ibilbidea trebaturen inguru horretan? Beraz trebatu sortu zen orain duela 10 urte, beraz orain konda da, zerbait da 10, baina oraino zerotik hasten den proiektu bat tipitik garatzen da eta oino egin batean aski behia bezala ikusten alda. Naiz eta urtez urte garatu eta proiektu behiak garatu eta loratu diren. Eta oino segitu behar du bere helburuak eta eragina ukaiteko hemengo laborantza paisaian. Hori esan den dezake. Miren, esan duzu, nolabait ere, 10 urteko ibilbide bat badela, baina trebaturen kasuan, garrantzitsua da noski 10 urteko ibilbide hau, baina beti da ez, nolabait ere, beti da hasiera moduko zerbait ze, etengabe edo jendea ari da bere proiektuen hastapenak trebaturen bidez egiten, beraz, sare hori, oinarri hori, 10 urteko oinarri hori hor dago, baina beti ere pentsatzen dut kide berriak batzea, ekimen berriak batzeak ere, nolabait ere proiektua edo ekimena bizirik mantentzen lagunduko duela. Bai, hori da, zenta proiektua hasi da, edo trebatu hasi da lehen trebatze proiektu batzuekin, eta haien ibilbidea, nekeziak eta ikusirik, gu beti gabiltza dispositiboa hobetzen eta saiatzeko hori gerota edo eskaintza zabalagoa izaitea perfil eta egoera desberdineri. Beraz, pixka bat hori da, izaiten dira, izan delarik lehen azle bat trebatzen ari, realitate behiak agertu dira, nekezia erronka behiak, eta beraz proiektua berri izan da landu horren inguruan, berdin baratze zainekin, Hola, motoztu egiten da. Miren, esan duzu nolabait ere, astapenetan diren hoiei laguntzeko ekimen bat dela, adibide bat jartzeko, laborari gazte batek bere proiektua edo martxan jarrene baldin badu, ekoizteaz haratago, zeintzuk dira eman beharreko urratsak norberak bere proiektu bat martxan jarri ahal izateko? Bai, hor beraz, pixka bat azaltzeko trebatzea idekia da, beraz, laborantza proiektu bat duen pertsona bati, eta bainan gehienetan horiek dira etxalde batean ahonditu ez diren jendeak, beraz, badute jadanik behar bada formakuntza teoriko bat, baina praktika falta zaie. Beraz, gaitasuna iniz oraino lantzekoak dituzte, beraz, bai, praktika ekoizpenarena, izan baratze zainentzat, ekoizpen zikloa, azleentzat, kabalen zaintzea, pentseen zaintzea, osagarria, baina gero ere berbada transformaketa, gasnaren egitea, eta ondotik salmenta, eta gero badira ere gaitasunak arlo administratiboan, kontabilitatean, diruaren kudeaketan, eta beraz badira 10 edo 100 gaitasun lantzekoak eta trebatzeako ere hori albidetzen du instalazio fasera eta jibatua intzin, beraz arrisku gutiago hartuz eta inguratua izanez. Askotan aipatu izan du da, miren leku askotako kontua da, lehen sektorera, jende gaztea erakartzea berez kosta egiten dela, ze ari gara, laborantzaren inguruan hitz egiten, eta garbi dagoena da, dedikazio handia eskatzen duen ofizioa dela, ordu asko sartu beharrekoak, askotan, jaien gutxirekin aritu beharrekoak, zalantzan, horrelako ekimen bat edo proiektu bat martxan jartzeko zalantzan dabilenen gazte bati, laguntzen dio trebatu bezalako proiektu bat inguruan duela sentitzea, gau da nolabait ere bada aldi berean
bultzada bat eta babes moduko bat horrelako proiektu bat martxan jarri nahi duenarentzat? Bai, hori da, eta egia da erraiten duzuna, lantzamarena eta implikazioarena, eta hori bizitzea ere eta frogatzea albidetzen du trebatzeak. Eta beraz, ikustea, bai presgirenez implikazio eta lantzama horren emaitea, eta ze horreka lortzen den gero lanetik kanpoko biziarekin. Zuk zeuk aipatu duzu Miren, lehen badirela, ekoizteaz edo laborantzan aritzeaz haratagoko egin beharrekoak, ez? Horrelako norberak bere proiektu bat martxan jartzen duenean, izan litezke gai administratiboak, izan litezke norberak ekoizten duen hori gero, salmentara nola bideratu, ez dakit gaur egun sare sozialen kontua eta hori guztia ere hor dago, Trebaturen 10 urteko ibilbide honetan, laguntza emateko edo babesa eskaintzeko modu horretan ere pentsatzen dut bilakaera bat izango zela, ezta? Ekimena bera ere joango zela, esperientzia horietatik ikasten. Bai, Trebatu sortu zen hemen iparaldean ditugun laborantza egitura desberdinek zuten sortu Trebatu. Eta horietan badira adibidez etxe ekoizleen elkartea edo Bierko Lujaren elkartea laborantza biologikoa lantzen duena eta beste hainbeste. Eta salmenta aipatzen baituzu eta bada ere beste lakatzea, transformazioa hori etxe ekoizleen elkarteak laguntzen ditu laborariak hortan, eta beraz hor bere zerbitzuak emaiten ditu trebatzen direner. Hola haiek haien hastapenetan, galderekin edo aholkuak ukanditzaten eta metodoak ere haien salmenta hasteko. Bai, eta esan dugu, 10 urteko ibilbide hau baloratzeko batzar bat egin dela, eta baita ere aldi berean batzar horretan Miren aurrera begirarako, ez dakit, erronka, edo behintzat hausnarketatxo bat egin dela aurrera begira, nondik nora jo, bi galdera egingo dizkizut batean, gaur egun Trebatu ze osasun egoeran aurkitzen da, nola aurkitzen da Trebatu, eta zeintzuk dira, hemendik aurrera, emateko pentsatuta dauden urratsak? Bai. Beraz, Trebatu orokorrean funtzionamendua ona du. Gero ikusten ditugun erronkak bi dira, zenta ostion aipatzen zinuen bai gazteak bilatzen direla belaunaldiak ahaberritzeko, baina ere etxaldeak bilakatzen dira instalatu nahi dutenentzat plantatzeko. Laborari hainitz doaz erretretara eta joanen dira erretretara ondoko urteetan, eta familian segidarik ez dutenek nekeziak ala ere dituzte ez ezagun bati edo etxekoa ez den bati haien lantresna usteko. Eta hori erronka ikaragarria da, nahi badugu segitu, nahi baditugu beti laborariak gure lujaldean eta lekuan berean ere elikadura ekoiztu. Beraz hor bada erronka potolo bat eta ez da bakarrik Trebatu lanean hortan edo gogoetan hortan, baina parte hartzen dugu ere. Eta bigarrena ala ere da bai beti gazteen sensibilizazioa edo trebatzea eta formakuntza ere proposatzeko. Eta formakuntza bat ere eskaintzen dugu eta urte batzuetan edo adibidez COVID garaia eta gero jende hainitz interesatu da laborantzari eta hor berriz zilukipi bat ikusten dugu eta pixka bat kezkagarria da proiektu ere maileak izanen diren beti. Beraz, bada erronka bat gazteen aldetik eta bestea transmisioaren aldetik. Horre, aipatu duzun hori oso garrantzitsua da, ez? Miren, nolabait ere, etorkizuna bermatuko baldin bada, garrantzitsua da, zuk esan duzuna, erretiroa hartzen ari den jendea ordezkatuko duen laborari gaztez osaturiko multzo bat egotea, baina zentzu horretan, positiboa edo baikorra izateko motiboak badira, esan nahi dut, zuk esan duzu, badirela eremuak laborantza garatu alizateko, etxaldeak badirela, hor gakoa izango da hori ezta, etxaldeak dituzten eta erretiro hartzera doazenen, eta belaunaldi berri hoien, hau da, akaso formakuntza bat izan bai, baina lanerako
lurrik ez duten hoien arteko, transmisio edo zubilan hori egitean giltzarri izango da trebatu, garrantzitsu izango da hori. Bai, hori da, eta guk nahi duguna izan da ere, edo proposatu da trebatzea egitea erretiratuko den pertsona baten etxaldean. Eta hola, 3 urtez, urte batez, 2 edo 3 urtez, pertsonak pixka bat elgarren ondoan bizi bezala dira, erretiratua dena gehienetan ondoan bizi da eta beti orgaindi da eta ikusten du gazte bat bere lujetan lanean ari eta gazteak eskutan hartzen du lan tresna eta helburua da aiekuntza konpontzea eta konfiantza bat sortzea ondotik transmisio bat egin ala izaiteko. Erresago da hola pasatzen delarik, pixka bat transizio batekin, ezen ez eta egunetik biharamunera pertsona batek ez ezagun bati etxaldea ustea. Bez hor nahi genuke guk kokatu. Hor, pentsatzen dut, miren, hasieran, zuk epatzen duzuna ez, garrantzitsua dela, elkarren arteko harreman hori, konfiantza hori sortzea, baina akaso erretiro hartzera doan laborari batek ere nahiago izango duela pentsatzen dut, berak urteetan egin duen lan hori jarraipena ematen zaiola ikustea, guztiak galtzera doala ikustea, baina zentzu horretan uste dut, bi aldeetatik borondatea egonda, nahi komatxoen artean erresa edo bideragarria izan daitekela, ez? Transmisio edo jarraipen hori bermatzea. Bai, eta hortako behar ditugu eta baditugu beharrik jadanik adibide batzu, hola eta ongi pasatu diren transmisioenak, baina behar dugu lortu gehiago sortzen eta idekidura hori atsemaitea ez da beti erresa. Hainitzetan, orain gertatzen den eskema nagusia da erretiratzen den laborariak uzten dituela bere lujak auzoeri entreteni ditzaten eta hola gauzak ez dira gehiegi aldatzen ezen ez eta beste norbaiti ongi etorri egitea. Aipatu dugu, 10 urteko ibilbidea egin duela trebatuk eta miren Ariño Orduki aipatzen ari zaigun moduan, aurrera begirarako erronkak eta ere badituzu horrek, pozgarria da ikustea etorkizunari begira ere aurrera begira lanean jarduteko gogo zaudetela. Miren, zure kasura etorrita aipatu dugu hasieran ere, Milika fruitu izozkien ekoizle ere bazarela, saiguzu nola izan ziren zure astapenak, zure trebaturen bidetik, orain egiten ari zareten lan horren bidetik murgildu zinen laborantza munduan? Beraz, ni ez zahas, trebatu ez baitzen oino sortua edo sortzen ari zelako ni instalatu nahi zelarik laborantzan. Baina nik ene ibilbidea, beraz ez naiz etxalde baserri batean handitu, baina agronomia eta inguramen ikasketak egin ditut. Eta ondotik pixka bat lan egin dut laborantzan teknikari bezala, eta hortik ukan dut gogoa laborantzan proiektu bat ere maiteko, eta beraz hasi naiz pixka bat terrenuan formatzen, ikastaroak egiten fruitu ekoizpenean, eta luja sekatzen. Eta hola, ene proiektua landu arau, edo teorian hasteko teorikoki landu arau, atseman dut anauze egian lur zati bat, 2 hektarakoa, eta hor landatu ditut nire fruitu tiki eta fruitu arbolak. Eta dena pixkat luze da, beraz fruituak zuaitzak landatu eta zuaitzak landatu, eta bizpailu urte ondotik fruituak biltzen hasi, eta izozkiak egiten hasi. Eta horrela, badakigu uste du gainera orain bolara lanpetuan zabiltzara ez gu, trebatuko kidekin harremanetan jarri ginenean elkarrizketa ulotzeko esan ziguten, bolara lanpetuan zabiltzatela, beraz orain da zuen lanerako buru belarri aritzeko sasoia? Bai, justu orain berean hasten ari da, lehen fruituak hasten baitira ontzen, beraz lehen gereziekin hasiniz eta haste untan hasiko dira mugurdi, abi, eta gero uda osoan agorri londaja arte. Miren, garbi esango dizugu, milika.eus webunean sartu gara, ikusi dugu, salmenta.gari ere badituzula zure proiektuentzat, oraindik ez ditugu dastatu, baina webunean ikusi ditugun izozkiak, begitik behintzat oso ondo sartu zizkigu eta dastatzeko gogoa jarri zaigu. Miren Ariño Orduki, esan duguna, trebatu ekimeneko kidea eta Milika fruitu izozkien ekoizlea.
Eskerrik asko, bigarren kafean, trebatun egiten duzuen lanaren ondinorakoak azaltzeagatik, eta uste dut, zuk esan bezala, etorkizunari begira baikor zaretenez, aurrera begira ere izango dugula berriz ere bigarren kafean trebaturen inguruan aritzeko aukera. Mila esker! Bai, bikain, mila esker hainitz. Agur! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. I will carry you home, whether it's tonight or 55 years down the road. Oh, I know there's so many ways this could go. Don't want you to wonder, darling, I need you. Entzuleok 13 minutu guerdiko 12etarako eta Neko Iturbe gurekin dugu berriro ere. Neko, guerdion. Zergatik ez zaitute entzuten. Orain bai agian ez orain entzungo zaitu. Eguerdion, Eneko. Eguerdion. Bueno, bitxi ez berri, bitxi xamar batzuk edo xelebre batzuk pilatu dituzu azken egunetan. Bai, hori da. Eta tartea egin dugu berriro, zurekin munduan gertatzen diren xelebrekeri horiei begiratzeko. Bai, hori da. Nik badakit jendeari gustatzen zaiola, Bai. Nik askotan esaten dut, esaten dut, denak eskatzen diatela tarte hau egiteko, gaurkoa ez da gutxiago, gaur ere, beste berri edo bitxikeria batzuk ekarri ditut, eta bira, lehenengoa, kontatuko dizuet. Jan Miskovic. Ez dauten dezute Jan Miskovic? Ez. Eta izenak txisterako ere arriskua pizten du. Ez daka txiste askorik. Ados. Badakize, azalduko dizuet zein dan, Jan Miskovic. Jan Miskovic da dioptria gehien dituen gizona. Ai, gaixua. Eta horretaz gain argazkilaria. Barkatu? Bai, entzun dezutena. Desenfokearen erregea. Hala, nik ezagutzen dut, argazkilari ez, videografo daltoniko bat. Bai. Eta beti oso bitxia iruditzen zait, ze gero nola edizio lanetan eta zuk bideo bat egiten duzunean, gero kolorea ere egokitu behar duzu, eta pertsona honek bere sistemak dauzka, zen nola daltonikoa dan, ezin du zuk egingo zenukeren bezala egin kolorearen egokitzapena, eta beti iruditu zait bitxia nola aukeratu duen ofizio hau, daltonikoa izan da, esaten badiazu munduan dioptria gehien dauzkan gizonak erabaki duela argazkilaria izatea, egiten zait bat ere. 100 dioptria gora. Hori da, bai. Hori posible da. 108 dioptria. Hori da, 108 dioptria ditu. Baina muga nun dago? Ez dago. A ber, mugarik ez dakit badagoen, honek muga du espazio fisikoan ze katalejoak ditu beta horrekoak beharrean. Sekulako kristal potolo edukiko du. Da, kristal baten barruan, kristalak txikitzen balijoaz bezala, olako prisma moduko bat. Bai, hori da. Bueno, 108 dioptria ditu, inogozuk. Esan dezu, 62 urteko esloveniar bada, eslovakiarra barkatu, eta, inoiz dokumentatu den, miopia handiena du pertsona honek. Eta betaurreko bereziak erabiltzen ditu, eta horiek gabe, ezingo luke, noski, aurpegirik ez da ezer bereizi, munduan, ez? Eta, umetatik ikusmen arazoak izan ditu, ala nola, ambliopia, astigmatismoa, estrabismoa, keratokonoa, izan ditu, arazoak umetatik, eta arazo horiek larritu ziren behin, behin uretako motor batean istripu bat izan zuenean. Eta 2001an adibidez, begi bakoitzeko 45 dioptria zituen. Eta orduzkerotikan, lau edo 5 dioptria igo dira. Zituen arrokak ikusi edo? Ze? Zituen arrokak ikusi? Moton zijoala edo?
bueno, umetatik... Ondo juren, ondo juren. Nahikoa da. Ba, ez ondo juren. Beste izan gero. Eta, bueno, Pena ematen dit. ba, hau dena jakinda esango dezute, Baina, nola ateratzen ditu argazkiak edo nolatan da argazkilaria. Ba Miskovicek, bere ibilbide arrakastatsu izan du, argazkilaritzaz gain, beste hainbat esparrutan, kirol eta ekitalietako argazkilari profesionala dalako. Eta berarentzat diseinatutako betaurreko berezi batzuk erabiltzen ditu, argazkilaritzarako. Eta elkarrizketa batean aitortu zuen, ez duela batzutan lortzen, argazkian atera nahi duen horri, zehazki enfokatuta ateratzea edo beak ez duela batzuetan ondo ikusten. Baina beak esaten du, agertze baldin bada hor zerbait, ondo da hola. Nahikoa dala horrekin, argazkia ateratzearekin eta argazkian zerbait agertze baldin bada. Beraz, beretzako hori nahikoa dela. Eta hori, gaurko lehenengo albistea. Kuriosoa da, Izugarri. Nik ezagutu nuen behin udalekutan, mutil bat, 16 dioptria zituena. Eta betorrakoak kentzerakoan, ura mareatu egiten zen. Aldaketa oso handia da. Eta uretan betaurrekoekin ibili bartzuen, baina oso tentuz, betaurrekoek dirutza balio zutelako. Karo, ze gainera... Ez jakintasunetik badago horrela dioptria neurri estandar edo normaltzat jotzen den zenbaki eskala horren barruan badaude. Jende gehienak bizpairu lauko buelta horretan izaten ditu, ez? Esaten dut, gutxi gara bera kokatzeko, besterik gara. Nik pixkatxo bat altua dakat, nik dautkat gutxi gara bera lauta erdi bost, inguru horretan. Ez da oso altua, baina bada, hola, numero majua. Nik oso desberdin dauzkat. Daukat begi batean 1,5, eta bestean 3,75. Eta orduan... Zehatze 3,75. Kentzen ditudanean betaurrekoak, begi bat itxi edo bestea itxi, oso desberdin ikusten dut. Begi batetik nahiko ondo ikusten duzu eta bestetik nahiko gaizki. Hori da. Nik bietatik gaizki. Laburtuta. Eta nik uste dut, bakizu zergatik dela. Hau zit inorko esan, Baina, oean egoten nahizelako mugikorrarekin, benetan. Begi bat itxita. Almohadara pegatuta. Uste dut horregatik dela. Oi, zaplastiko dukena, neska. Izan daiteke horregatik. Baina oso gaizkiari zara orduan, bizitzan. Bizitzan oso gaizki. Hemen nago, pentsa gaizkiari nahizen. Begi txarreko aldean ematekotan, ja, total. Zaplasteko esan du eta ematekotan begi txarreko aldean emateko. Bueno, baina lasaiago gaten naiz, 3,75 daukat eta pentsatzen nuen oso altua zela, eta etorri da Janik esatera, 100 zer? 108. Jesus. Hori. Orain lasai zaude ez dago, Judi. Lasaiago nago. Bueno, ez zaitea gian hain lasai egon, ze Alemanian meteorito bat erori da, Alemanian etxe batean. Ai. Ze gertatu da? Koblenza izeneko herri batean, meteorito bat erori da, etxe batean. Lasai, ez da inor zauritu. Koblenza oso herri polita da, Eta, objektuak dirudienez Frantzian, Belgikan eta Luxemburgon ere ikusi zen, zeruan, nola zeharkatzen zuen, eta gutxi gora bera futbol baloi baten tamaina du meteoritoak. Nahiko txikia da, eta teiatuan zulo bat egin zuen, eta zorionez, utxik zegoen gela batean erori zen, eta beraz, etzen inor zaurituta geratu, eta etzen, Barkatu gauza serio da, eski grazia egiten diate enekoren notizia hauek, hemen indiokere jarri du, bai eneko herria zure bitxikeriekin. Futbol baloi tamainoko meteorito bat zure etxeko teiatu zulatzen sartu da, baina logela utxik zegoen, eta tira, ez da besterik pasa, xelebera da. Ez, esanet, behintzat Bilintxi hori gertatu zitzaion gutxi gora bera, ez? Meteorito batek akatu zuen bilintxi? Ez. Kainoikada batek, ez? Bai, arma jaurtikari bat sartu zen bere logelan eta hanka galdu zituen. Beraz, etxe batera erori da, bai. Eta etxe horretan bakarrik eragin ditu kalteak, ondokoetan eta ezer ez du... Ez, etxe horretan bakarrik, baina, karo, meteorito txikia da, eta beraz, futbol baloi bat, gutxi gora bera. Nahiko txikia da, kontuan izan da, meteorito... Bai, dinosaurioak estingitu arazi zituena ondixiago izango zela, ezta? Hori da. Eta, berreskuratutako zati honek, didurienez, kondrita bada. Hau da, meteorito harritxu mota ohikoena. Eta duela 4.500.000 urte inguru eratutako, egitura mineral
esferikoak dira. Zer egin da aspertu hor bueltak egitzez eta esan du, hor bera aldera. 4.500.000 urte bueltak ebilita gero, esan du, ea zer dago norberan, Eta, eta bueno. Alemanian, erori. Alemanian, bai, Koblenza. Oso herri polita da, Koblenzak ez du izen Alemaniarra ematen. Osa, nire esaten didazu... Egia da. Italia. Nik esan barruen Andaluzia, ez? Koblenza. Gauza esan dizut, Koblenza da, barkai da zue, eta hemen egozentrismoa agertzen ari zaigu H eta guzti. Koblenza da, espainolik nola ditu dioten, ze alemanez, Koblenz da. Koblenz. Baina, eta egit hor badaukagu... Eta euskeraz Koblentza. Hor ere... Koblentza. Hor ere... Ez da egit. Alemaniako Renania Palatinatua Estatu Federaleko hiria. Rin ibaiaren bi ertzetan kokatzen dena. Bai, Rin ibaia gainera hor banatu egiten da, eta isla bat sortzen du, gaztelu ederrak ditu Koblentzak, oso ederra den hiri bat, eta, bueno, UNESCO-ren gizateriaren ondare ere baden herria da. Oso leku ederra, eta, bueno, Rin eta Mosela, hortxe inguratzen ditu, Rin eta Moselak inguratzen du herria, eta benetan, haizu, bizita egiteko modukoa da, hori bai, kaskoarekin joan beharko da, bertara. Hiri senidetuen artean ez dagoela Euskal Herriko herri edo hiririk, beraz, zuen herrietan, senidetzak bilatzen ari balin bazarete, segi Koblentzara. Badakizen nola izena duen bertako funikularrak. Seliban Koblenz! Horla bai. Horla alemanago ematen du. Gero dago Deusezak, hor oso eskultura ederra, eta badaukate, Stolzenfels izeneko gaztelua. Eta telatu zulatu bat ere bai. Eta gero beste... Hori da. Telatu zulatu bat ere bai. Eskerrak meteoritoa etzen Erbenzein erori, ze hori ere UNESCO-ren ondare da. Alako gotorleku ederra, mendi du muño baten gainean, hor justu orlaitzaren pare-parean, Ehrenbreitstein, bai. Beraz, bai, Koblentzak beste guztia oso alemana doka. Marsburgo jauregia ere bai. Koblentzako turismo bulegoan egiten duzu lan? Egin nuen. Bai. Hain ere iraganeko bizitza batean. Ez baino, batez ere ikusi dut Rin ibaiarekin hor pirauan Koblenza zeharkatzeko aukera paregabea. Hau, akaso Julen unan hori proposatu behar diogu. Bai, nigo esan nahi nizun, eskerrak orain egiten dizun piraua, ze duela urte batzuk, agian etzen nuen egingo. Badakizu zergatikan? Zergatik, eneko? Zen ere, umetako bildurra handiena existitu zen. Eta nio hain konturatu naiz. Existitu zen? Bai. Eta zein zen? Krakena. Benetan? Sciencen argitaratutako ikerketa baten arabera, historia aurreko olagarro kolosal bat dago, 20 metrorainoko luzera duena. Kretazeo garaiko ozeanoetan ibiltze zen, hau duela gutxi gora bera, 153 milioi urte eta 77 milioi urten bitartean da. Beraz, inigoz. Orduan egiten zuela Inigo. Turismo bulegoan, gara hartan. Koblenzan. Bai. Bueno, Zulegineko zin horreak garaitu? Horrela ezin da. Bueno, benetako kraken hori, gaur egun kraken bezala ezagutzen dugu, baina berez bere izen esango dugu zientifikoa da, Nanaimoteutis jagarti. Hori ere bat leu. Bai, bazpare, beti izaten da, badakizu animalia guztiek dute izen... Nola esan duzu? Nanaimoteitu, ez barkatu, Nanaimoteitus jagarti. Ederra, Nola... Astearte buruzuri batean saio bat amaitzeko gai ikaragarri ederra da. Beraz, krakena existitu zela diote? Bai. Bueno, diote ez, zientziak erakutsi du. Bai, hori da, badakizu, olagarroek, ez dute ia ezurrik, eraz, zaila da, behaien gorputz zati fosilizatuak bilatzea, baina, aurkitu dute nolabiteko masai ezurreko edo piko moduko bat, eta beraz, ezur horretatikan hasi dute ikerketa bat egiten, eta deskubritu dute, hori zela, 20 metroko olagarro baten ezurra. Patatasko gozi behar da, olagarro 20 metroko olagarroa jartzen. Gauza bera irintzen pentsatzen, piperra hutsa, la bera guztia behar dela, Bai, kamioi bat, erremolke bat piperra huts, beste bat patata eta 20 metroko olagarroa, badaukagu, menua. Bai,
ostras, 20 metro olagarro jateko ere. Jende pixka babildu beharko genuke, Krakena mitologiaren parte zen, eta Eskandinaviar mitologiaren parte, batez ere Danimarka inguruan, eta izan ziren ura ikusi zutela ziurtatu duten marinelek, hortik nolabait mitologian geratu, eta horixe kontatzen zuen, olagarro erraldoi bat zela, eraso egiten ziola itxasontziei, jan egiten zituela marinelak, hori guztia egia zen edo etzen, ezin jakin dezakegu, baino Krakena existitu zela, zientziak bai estatu digu. Bai, hori da, eta gainera, orain esan dezula itxasontziak jaten zituela edo, baita, deskubritu da, bazuela ezurrak eta maskorrak birrintzeko almena. Ez duen izango, 20 metrorekin. Olagarro txiki batek besodik heltzen zaituenean egiten duen minarekin, pentsa. Entzuleok, guk olagarroen gai hauek baztertu behar ditugu, orain olagarro pixka jateko lekurik ez da izango, baina gustora jango genukeen, baina utzi egin bar zaituztegu. Informazioaren txanda da orain, musikariarena ondoren, naiz irratian, gubagoaz bihar goizeko 10:05 hemen izango gara bueltan. Ondo izan, aio! Keep calm and bigarren kafea.